Irla uzteko erabakia gaixotasun batek ekarri zuen. Gaixotasuna ez zen larria ordea. Apendizite xume batek bultzatu zuen Irlaren uztea. Mari Gillies izeneko emakume bat urdaineko minez hasi zen 1930eko urtarrilean. Biztanleek oso gaizki hartu zuten Mariren heriotza eta Irlea uztea erabaki zuten. Biltzarrean bilduta ohitura zaharrei jarraituz ordurako 15 gizonezko eta 22 emakumezko baino ez ziren bizi Irlan. Gainontzekoek emigratzea erabaki zuten eta Amerikara eta Australiara. Zaharrenek ez zuten Irlatik atera nahi. Bertan uzteko esaten zieten etxekoei, hantxe hil nahi zutela bere senide eta lagun hildakoen ondoan. Diotenez oso gaizki egokitu ziren zankildatarrak bizimodu berrira. Ez zuten sekula ahaztu aparteko Irla ekaitzu hartan zuten bizitza.